Jon Antza, euskal preso hoi eta militante politikoa, desagerturik dago joan den apirilaren 18 geroztik. Egun hartan, Baionako geltokian, Okzitaniako Tolosara joateko trena hartu zuen. Geroztik, inork ez duaren berririk. Donostian sortu zen Antza, orain dela 47 urte. Azken 6 urteotan ahetzen Lapurdi, bizimodu normala egin du. Aurretik 21 urtean eduki zuten preso Espainiako kartzeletan. Desagerpena dela eta Anaiz Funosas askatasuneko bozeramaileak dio hipotesi guztiak kontuan hartzen ari direla. Jakiten dugun Jon Antzaren eskalagunaren bitartez apirilaren 18tik Jon Antza desagertu dela. Ditugun elementuak dira apirilaren 18an goizeko 7etan hartzen duela Baionan tren bat Tolosara doana, eta 18tik ez dugula berririk. Neskalagunak gaiten digunez astapenean berak duen informazioa da lagun batzuen gana jo duela, egun batzu behar zituela pausatzeko, eta apirilaren 24an hasten zuen terapia bat Bordalen, eta ez denez azaltzen, kezkatzen hasten da, eta orduan hasten da bere kabuz, ospitalen gana jotzen, egunkariak begiratzen, istripurik egon den, edo gorputzik azaldu den, eta guzi horrek ez duen ez emaiten, deliberatzen du abokatu baten gana jotzea, salaketa baten emateko. Eta orduan guk maiatzaren 15ean, publiko egiten dugu Jon desagertu dela, baita ere publiko egiten dugu atxaldean bertan neska lagunaren eskutik emaiten dela salaketa Baionako prokuradoreari. Lehen momentutik gure kezka azaltzen dugu, zergaitik Jon delakotz presoia, ieslari politikoa da, euskal militantea da, urteak iparraldean bizi, eta bere gaixotasuna dela eta militantea denez ere kezka handia sortzen digu bere desagerpenak. Eta lehen momentuan jaiten dugu. Hipotesi guziak ditugu main gainean eta ez dakigu zer pasatu den, eta eskatzen diegu frantses agintariei jakinaraztea ze pasa den eta dituzten medio guziak martxan jartzea, senideek jakin dezaten Jon nunden. Hortik egun batzuetara eta erakundeak agiri bat plazaratzen du, eta orduan jakiten dugu Jon Tolosara joaiten zela erakundearekin hitzordu bat zuelakotz. Horren ondotik Ezker Abertzaleak prentsaurreko bat egiten du, eta hor gure kezka beti handia da, eta hipotesi guzien artean sinesgarriena bahiketarena dela azaltzen dugu. Jon militantea delakotz, gainera erakundeak jakinarazten du polizia ere gibeletik zuela, eta orduan prentsaurreko horren bitartez, naiz eta egia da hipotesiak eta hainitz hor direla, sinesgarriena bahiketarena dela erraiten dugula. Desagerpenaren berri izan bezain pronto, Maritxu Paulus Basurko abokatuak salaketa ezarri zuen Baionako auzitegian. Guk egin duguna da eskatu dugu beraz fiskalari, Baionako fiskalari, ireki dezala inkesta bat, dituzen medio guziak erabiltzeko Jon aurkitzeko. Eta egia da hortik beraz 15ean eskatu genuen hori, eta hortik 2 egunetara beraz investigazioneak hasi zirela, eta polizia ari dela bere aldetik ere hainbat urrats ematen Jon aurkitzeko. Momentuz urrats horiek ez dute ezer ekarri, eta egia da gaur egun egiten dugun bilana da ez dela inundik ere izan Jonen gorputza ere, ez eta Jonen aztarnik ezertan ez da aurkitu. Ez dugu elementu bat esaten aldiguna Jon egun hortan hor zela edo behintzat norbaitek ikusi dula azken aldikotz Toulousen edo beste nunbaiten.
Horrengo urratsa da egunero egiten duguna, hau da dozein investigazioak aurrera ere emateko. Egia da ez badu ezer ematen, laizter pareta baten aurren aurkituko garela. Eta egia da juridikoki kezka hori daukagu ere, zeren polizia inkestak ez badu ezer ematen, gero zer. Egia da, familia ez da bilitxoiten ere, eta bere aldetik askatasunarekin batera ari da hainbat gauz egiten, justuki hortara ez ailegatzeko. Baina kezka hor dugu, azkenean egunak pasa, eta ez da ezer konkretua, ez dago erantzunik, eta gaur egun daukagu kezka handiena. Nola posible da gaur egun Frantzian, nola posible da norbait desagertzea, inungo aztarnarik izan gabe, inungoa, eta hau bai dela galdera borobil bat, eta ezin dena ulertu, familiaren aldetik ezin da ulertu. Azkeneko egunetan manifestazioak eta bilatze lanerako herritar brigadak antolatu dituzte hainbat lekutan, Jolantzaren zenidei elkartasuna adierazteko. Lehen momentutik erran duguna da, guk jakin arte Jon nunden edo Jonekin zer egin duten segituko dugu salatzen, segituko dugu informazioa biltzen. Maiatzaren 23an brigadak antolatu genituen, ibili ginen geltoki guzietan Jonen argazkia ematen, jendeari eskatzen, Tolosan egon ginen, eta noski segituko dugu zentzu hortan inkesta juridikoak ez baiat du emaiten, guk segituko dugu lan hori egiten. Ez du barkatuko! Ez du barkatuko! Ez du barkatuko!